Nola erabili daitezke sare sozialak gehiago eta hobeto ikasteko? Orain artean, teknologiak ekipamenduaren ikuspegitik aldatu du hezkuntzarako testuingurua, ordenagailu gela, ukimen arbelak, tabletak eta abar. Sare sozialek hezkuntzan eragin duten aldaketa harago doa, izan ere ikasteko modua aldatzen ari dira eta irakastekoa ere bai noski. Sare sozialek ikaskuntza prozesuaren erdigunean ipintzen dituzte ikasleak eta prozesu horretarako beharrezko elementu guztiak dauzkate hainbat formatutan, bideoak eta liburu elektronikoak, blogak, maisu eskolak, halaxe osatu dira ikaskuntzarako inguru pertsonalak. Hurrengo galdera hauxe da, zein da? Hezitzaileen egitekoa testuinguru teknologiko berri honetan. Desagertu ez dira desagertuko, aitzitik protagonismo handiagoa izango dute. Alde batetik informazio hori guztia iragazi beharra daukate. Informazio iturria egokia dela ziurtatu eta benetan beharrezkoa den edukiak lortzen direla ikusi. Halaber, ikaslei erakutsi behar diete jasotzen duten informazioa fidagarria den ala ez ikusarazten, baita behin eta berriz elaboratzen ere, ariketa informazio hori ikaskuntzarako benetan erabilgarria izan arte. Azken batean sareko lanarekin, ikaskuntza kolaboratiboarekin eta ezagutza prozesuarekin lotutako konpetentziak garatzea da. Sare sozialetako hezkuntza aplikazioak garapen eta bilakaera bete-betean daude. Hauexek erabiltzen dira batez ere. Blogak, ikasgaiei buruzkoak, ikasleenak, ikasgela osoarenak, ikaskuntza edota lanak jasotzeko erabiltzen direnak eta abar. Twitter sarea zalantzak argitzeko, lanean segimendua egiteko, oharrak eta gogorazpenak egiteko, familiarekin komunikatzeko ekimenak ere badaude. Eta jakina, irakasleek eta gai jakin batzuetako adituek egiten dituzten webguneak, beste batzuetako bitarteko didaktiko gisa balio dutenak.